etortzen da normalien mota guztietako jentie, familia, gaztiek, nausizek, gurasuek, umiek, danetik. Egiz esan, kriston ambiente horten da, ze ikusten da familia osuek, beren boltzakin eta danetik. Egiz esan, giro polita horten da. Gero denpori laguntzen badau, jente, sobre todo gaztie, gelditzen da apurtxoa jorgatxu egiten, baina giru egiz esan, liburu eta dizkasokan, eguneko giru izaten da, oso giro. Ja daru goien kalen, 21 urte lanien. Anedota pilu dauz, ezagutu gote jente pilue, naparrak, iputxek, arabarrak, eta datoz urtero datoz, eta bueno. Eta anedotak egoten dira asko, jente asko iketzu da euskeraz berba, ez duzu ulertzen, ze da giputxe, o da naparroakue, eta jente alegintzen da normali baino gehiago euskeraz egiten da. Bueno, hori gauza polita da, batzuk barrera kasu gotetzen da bez, bueno, barre batzuk egiten duz barran, baina egiz esan giro nire asko guztia dute azokako giruen. Plana ona Durango da etortzie, bueltatxo bat eikie azokati, liburu batzuk erosi, disko batzuk erosi, eta bueno, gero bitxo batzuk hartu, subito batzuk hartu, eta bueno, hobe bai urena, bai, eta bueno, hort, gire esan dagoen bezala, giro oso ona goten da, eta disfruteti ezagutu apurtxo bat Durango, Durangaldie, bueno, la mendiki bueltatxo bat bai, menpoi laguntzen bat dau, eta bueno, egin izan Durangaldi esatu eta Durango oso polita da, kriston biru dau, taberna maju dau, eta bueno, ondo pasetie. Durango ezagutzeko kanpoko jentientzako guretzako eskaparate oso zona da.